Hemen 2 de abril, 2 de abril, bombardeo, osea, paseu hori ametrallementue, da esauskun Maria Gorgena, esauskun. Ahora a la tarde no vamos a ir ahí, porque me hemos pasado una mañana mala y a la tarde vamos a ir al refugio. Aquí non dauen Kale Berrian refugio izan zana, onde joan da. Esan zuk? Esan zuk? Nun? Julian baino zen, baino beratxo hau, egon zana Arotza Pascual. Bai, bai. Haren onduen, daugulan, olako zera, uekue atzeraino. Da egon zan refugioe. Tronkuekin, arbolak bota eta tronkuekin, da sakos de arena. Da gabeko 9etan ezautzen Lorenzo Gandrieri, Maria Gorreri. Bueno, iban nuez, etxie gubizi gana, gubizi ginena, euken kortie, pixubi eta kamarie. Da, bezek eukia bi esan, da hemen landakon soluek. Da, saben, niban nue, zure zile hartuko, Maria Gorri onzan olan gorri, lodik ezautzen ez. Por si akaso itxi, ondino jarri egon bigarata. Ba, negia beratziet hobi dabe eta bezi patzen nue. Esan egongo, igual aile geute, joa bienien peligro. Normalidad, osea, alarma barik, y viene, ya están los aviones, la sirena. Zabien ikusi itxurie, urrera arte. Sartu, eta ensegida. Da, bomba bat jauz izan, arozenan palazi zuen. Da, pentseu ginen, gure ganien, etorri zala, ze. Aixie, etorri zakun, aixie. Da, danok, ero makurtu, ero etxun, danok etxun ginen, da, kaskariteak tronkokuek, danak jauziakuen ganera. Eta pentseu ginen ontseik bio. Da, handik ensegida gero, joa bien normalidadie. Urten ginen nien ja gabazan, da hori Dolores elorri jokue. Miguel, fulano, beste batzu, beste, zeuen alambra guztiziek eta danak jauzitxe bombila batzuk orman ikusten zan gitxi, bombila bat erobi, danak alambre guztiziek apurtute da botata.